Gu baiara baten bizi gara, bestatu zurua itzetzen, baina bueno, gu baiara baten bizi gara, eta onartu behar da, hemen dagoan orografisa ez dela onenetarikua. Baina naiz eta zulo bat izan, ba, Eibarrek industrialki eraikin on asko intzitsuan. Tamalez, eta horrekin nena adoz, baina tamalez asko, ba, suntxitu indira eta deuzestu indira, ba, beste gauza batzuk itxeko. Baina adibidez kasu honetan, eta badao zeigarren ejemplo gehiago, ba, portalea bera, badao aurrera fundizinua, badao bai ertzaintzen etxia dana, lanbreta sana, ba, olako eraikinak, ba, zorionez, bateron batek, ba, gotu dau, bigarren aukera bat ematea etxe bizitza, oi, industrial kutsua kendu eta beste kalifikazio baten bitxartez, ba, bigarren bizitza bat emonda. Kasu honetan, eraikin hau, ba, residentziala izatera pasau da, eta horri esker zutu nidu da, beste lan, segurazki hau, ba, deus ez dutango litzake. Lan gehiagoen behar da, bai udaletxe mailan eta gero herri mailan jendia kontzentzia den behar da, ba, sasei batian eraikitzako patrimonioa ba, saiatu dela babesten, ez? Eta modu horretara, ba, atzetik handatu zen belaunaldiak eta konturatuko dira, ba, zei izan ginen, ez? Herri kutsu dauki eta jakin, ba, Eibarren ba, bai industria mailan, ba, bizikleta mailan, josteko makinak, sakakortxosak eta gainontzeko grapadorekin eta bar, ba, lan handitzen zela. Eta eraikin horrek, ba, modu batian edo bestian, saiak eren beako litzak, ba, bai udaletxe mailan diputazioak eta herri mailan ba, kontxer batzen. Izana izateko eta bizerko gunean ba, izan ginean azarrogoteko.